Bosgarren mailan nago eta nire kirol favoriteena futbola da. Ja. Kaixo, ni Beñat naiz, 11 urte ditut eta Murumendi eskolan 6. mailan nago. Eta nire kirol gustokoena futbola da. Agur. Kaixo, Tarik, elkarrizketa bat egin behar duzu. Zer moduz eskolan? Ondo. Zein da gehien gustatzen zaizun klasea? Gimnasia. Zein da zure anderen hori jatorrena? Onintza. Zein da zure kiroli gustokoena? Futbol. Zer gustatzen zaizu gehiago, udako festak, gabonetako festak, ala Aste Santuko festak? Aste Santuko festak. Uda gustatzen zaizu? Bai. Zer egiten duzu udan? Joten naiz Marrukesera edo Malagara. Vale, eskerrik asko, Tarik. Kaixo, gu Beñat eta joan gara eta gela naranja erakutsi behar dizugu. Hemen 2, 3, 4, 5 urtekoak jolasten dute kanpoan egun txarra egiten duenean. Eta hau ere erabiltzen da batzuetan hemen guraso elkarteko bilerak egiten dira. Batzuetan musika gelan gaudenean, dantzatzera etortzen garenean hemen egiten dugu dantza musikako andereinarekin.